Jakinola elkarteak Zornotzako Aurtenbai Fundazioak eta Iruñako Gida Pedagogi ikastegiak euskara ikasteko eta irakasteko helburuz material pedagogiko berria sortu dute. Amets Arzaiusen Mina liburua oinarri hartuta hainbat bideo egin dituzte. Kapituloei loturiko ariketak proposatzen dituzte hain zuzen. Arratsaldeon ikusentzuleo, gaurko saioan Aitor Zabaleta lankideak Minan material pedagogikoari buruzko proiektua hitz egingo digu. Ongi etorri! Euskara ikasteko material pedagogiko digital berria sortu eta aurkeztu berri dute Baionako Jakinola elkarteak, Zornotzako Aurtenbai Fundazioak eta Iruñako Gida Pedagogi ikastegiak. Tresna berria da, artefaktu berria da, euskara ikasi eta erakasteko, digitala da, hizkuntza entzuteko, entzunarazteko, eta hartu dugu Amets Arzaiusen liburua oinarri gisa eta hortik abiatuta egin ditugu hainbat bideoa. 3 esango dizkizut. Senegal, Sierra Leona eta Mali. Han gertatu nintzen sortzean. Minan liburuaren 11 kapitulu bakoitzan gehitu ditugu ariketa batzu. Kapitulua hasten da ulermen ariketa batzu edo lexiko ariketa batekin, eta gero kapitulua irakurtzeko testua agertzen da. Bideotxo bat Mai Dufok egindako marrazkiekin eta Amets Arzaiusen ahotsarekin. Eta ondoren, ariketa pedagogikoak lexikoa lantzeko, gramatika lantzeko, ulermen galdera batzu, eta azkenean beti bezala idazmen lan bat ikasitakoa praktikan jartzeko eta euskaran praktikatzen saiatzeko. Eta hasi zen. Anaia txiki baten bila zabiltza hemen, ezta? Bai? Minan proiektuak digitalean geroz eta handiagoa den eskaerari erantzun nahi dio, egungo beharretara egokituz. Jendeak ingurune euskalduna bilatzeko modu dituela. Bata da fisikoa, eta orduen fisikoa behar dutenean gurera etortzen dira, benetako ingurune hori behar dutelako, eta hori da igual ohiko edo ikasle batzuen profila. Baina beste batzuk, gaur egungo ikasleak direnak edo garai honetakoak direnak edo, gero eta gehiago bilatzen dute ingurune digitala, euskerazko ingurune digitala. Eta horretarako baliatu eta ingurunea aberasteko gauzak sortu behar dira, eta nik uste dut hori horretarako hau materiala oso egokia dela. Maia Apaletako A1-A2 euskara ikaslei zuzendua, Amets Arzaiusek Minan liburuan biltzen duen Ibrahima Balderen bizia edo istorioa, ikuspegi pedagogikotik ederki egokitzen den materiala dela uste dute hainbat arrazoi tarteko. Liburu hori azkenean ahozko hizkuntza bat delako eta beraz euskara aski simple edo erresan idatzea delako, ez da literatura pisutsu batean idatzea, beraz maila palendako aski egokia iruditu zaigun. Eta horrez gain? Eztabaidak izateko, lantzoak egiteko, adierazpena lantzeko, idatziz edo ahoz, beraz, orduan oso tresna, Amets Arzaiusen liburua oso tresna guretzat aproposa pedagogikoki. Amets Arzaius berak proiektua era berean bitxi eta eder zaiola aitortu du, eta euskara ikasteko aukera doakoa izan beharko lukela aldarrikatu. Tresna hau bera izango den bezala irudietan duzuen webgunera sartuz. Euskaraz ikastea doako aukera bat izan beharko litzateke. Doako aukera bat ez du esan nahi jendeak bere borondate hutsez egindako aleginaren emaitza bat, baizik eta medioak jarri behar dituztela erakundek, eta medioak jarri bertako hizkuntza eskuragarri egiteko denei, eta euskara ikas dezan jendeak. Orduan alde hortatik pozik nago erraminta gisa balio badu, batez ere historio honen atzean ere badagoelako eskolarik jasotzeko aukerarik izan ez zuen persona bat edo familia bat, eta horrek nola baldintzatzen duen jendearen bizitza zori gaitzez ez, eta orain historia hori hain zuzen eskola faltak munduan zehar ibilerazitako jendea eta horren ondorio latzak jendeak eskola bat hartu dezan eta eskolarako bidean laguntzeko izatea aldi berean ere salto bitxi bat da eta beste bidaia bat da. Eta proiektu honi dagokionez, Euroeskualdeak finantzatu du. Minan proiektu honek pizkat bat dator Euroeskualdearen helburu anitzekin, ezta? Daukagu alde batetik bakigun eleaniztasuna, ezta? Euroeskualdeko hizkuntzak garatzea eta batez ere euskara
amankomunan daukagun hizkuntza garatzea konkretuki, baita irakaskuntza ere, hau da, tresna berri hauekin hizkuntzen irakaskuntza garatzea gure helburuen barnean dago, eta gero bestalde digitalizazioa baita ere, ez da, azken finean, non nahi eta tresna batekin hizkuntza ikasteko eta euskaradin hizkuntza ikasteko tresna bat garatzea guretzat oso garrantzitsua da, beraz, bat zetozen gure helburu anitzekin eta horregatik hautatu izan zen gure Euroeskualdeko proiektu deialdian. Minan material pedagogiko berria beraz, zubiak eraikitzen jarraitzeko ibai eta hiztunengan. Xaltaian festivala itzuli da Ziburura. Festivalaren bigarren edizioa izan da urtengoa eta helburuak berberak izaten jarraitzen dute. Alde batetik musika plazara eramatea eta bertzetik Ziburuko herria euskaraz biziaraztea. Horretarako 10 talde gonbidatu dituzte. Horien artean irudietan ikusten duzuen Agustin Alkat. Gaurko saioa beraz bere musikarekin agurtuko dugu. Ikus-entzuleok bihar arte. Zu